Kaixo eta onkixin, bertze egun batez, onat magazinera, gaur abenduaren 2 da, hortzirala, eta gaurkan bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin, Joseba Oterorekin, egonen gara, bera Euskararen defentsa sareko kidea da, eta duela egun batzuk, Burlatako udalaren parean bildu ziren, kontzentratu ziren, izan ere udaletxe honek ordenantza bat aldatu du, Euskararen merezimendua ukituz eta beraz bertako langileetan ez du puntuatuko Euskara izateak. Aldaketa hau salatzeko elkartu dira eta aldaketa honen inguruan solasteko Euskarafobia haien hitzetan, horretaz hitz egiteko Joseba Oterorekin egonen gara, eta bigarren elkarrizketa batean, Eneko Villegas, Mikel Zabalza gogoan elkarteko kiderekin egonen gara. 37 urte bete dira azaroaren 26an, Mikel Zabalza baitu erail, hor daude errelatoen eztabaidak hori gertatu zenetik, eta horretaz solasteko erran bezala, Eneko Villegas jaunarekin egonen gara. Guzi hori baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1808 urteko abenduaren 2 zen, Napoleonen tropek Austria eta Errusiako armada aliatuak garaitu zituzten Austerlitzen. 1852an berriz estatu kolpe batek monarkia berrezarri zuen Frantzian, Luis Bonaparte edo Napoleon hirugarrenaren agindupean. Eta 1928ko abenduaren 2an, Primo de Riveraren garaiko direktorio militarraren boterea bukatu zen eta diktadore berak agindutako gobernua edo direktorio zibila hasi zen bere ordez. 1927an berriz Leon Trotsky Sesbeko alderdi komunistatik bota zuten. Eta 2001ko abenduaren 2an, Ameriketako Estatu Batuetako Enron elektrizitate enpresak ordainketak eten zituen eta herrialde hartan sekula izandako iruzurrik handiena azaleratu zuen. Aste honetako agenda kulturala. Gaur hortziralean Iñaki Segurolaren Ganorexia liburuaren aurkezpena eginen da Katakraken atxaldeko 7etan. Larunbatean bertsolari txepelketa nagusiko final aurrekoetako bigarren itzuliko azken saioa jokatuko da Bilbon Bortzetan. Igandean berriz, historiko nago ipuin kontaketa antzeztua, erabilera anitzetarako eraikinean Berrio Beitin atxaldeko 8etan. Eta hurrengo asteartean antzerkia, nire beldurrik maiteenak Zizur Nagusiko kulturretxean 6etan. Eta datorren larunbatean, bertso bazkaria Euskaldunon biltokian, Ainara Leregi, Josu Sanjurjo eta Idoia Granizo bertsolariekin, eguerdiko 2:30 €, prezioan. Eta datorren igandean, Ainbo, Amazoniako Gerraria aurrentzako filmaren emanaldia Euskaldunon biltokian, atxaldeko 2:30 bitartean, txokolatea eskainiko da gainera. Eta baitere diska argitaratu berri du Amerikako doinuak uztartzen dituen Goxuan Salsan 15 kideko orkestrak. Kontzertua zentral antzokian izango da atxaldeko 7:30. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen, Nafarroak 700 plaza eskainiko ditu egoitzetan 11 eguneko zentro eraiki ondoren. Eskubide sozialeko bertze 20 egoitza berrituko dituzte. Sailak 6,7 milioi euro inbertituko ditu bi proiektuetan. Helburua etxearen antzekoenak diren espazioak lortzea da. Argazkian berriz, Kiskalitako merkatalgune bat, sute batek Gorraizko merkataritza gunea suntsitu du. Goizaldean piztutako suak 10 negozio kiskaltzen ditu eta 22 pertsona lanik gabe utzi ditu. Sute batek oktagonoa delakoa suntsitu zuen atzo goizaldean, Gorraizen. 15 urteko lana izan da eta orain ez dugu ezer, arima zatitzen zait, erran zuen zuzendariak. Berri gehiagotan foru gobernuak frankismoaren errolda berrikusiko du alderdikeriari gabe, Nafarroak papilomaren txertoa jarriko die aurrei 2023an eta 60.000 nafar itxaron zerrendan daude lehen kontsultarako. Diario de Navarran, Nafarroak 50.000 pertsonentzat zabaldu du txertaketa plana.
Griperako, B meningokokorako eta papilomarako adin gehiago izango ditu eta zoster herpesaren eskainiko du 75 urterekin. Argazki handi batean Espainiako mutilen futbol selekzioa eta izenburuan amildegiaren ertzean. Agonikak Espainiako final 8etarako sailkapena galdu zuen, bigarren zati tamalgarri baten ostean eta Alemaniak markagailua irauli zuen. Hurrengo aurkaria Maroko izango da. Azken berri batean, suak Gorraizeko merkatalgunea erredu. Gara egunkarian Jaime Tapia Lakuako espetxe arloko aholkularien hitzak lerroburuan. Auzitegi nazionala 3. graduarekin kontraesanean dago. Inigo Urkulluren gobernuaren espetxe arloko aholkulariak adierazi zuen antzeko kasuetan Espainiako Auzitegi Nazionalak erabaki desberdinak hartu dituela. Argazkian berriz, kanabisa duen pote bat, laborategi batean eta izenburuan Nafarroak lider izan nahi du kalamu terapeutikoan. Berri gehiagotan, Imanol Rego Irazarreko zuzendariaren hitzak. Piloto prozesuan daude distantzia luzeko ibilbideetan zero emisioko soluzioak lortzeko. Zinean berriz, 5 lobitos handitu eginda eta Goya sarietarako hautagai nagusietako bat bihurtu da, eta metalgintzari dagokionez, hitzarmen duin baten alde goiz-goizetik kalean daude. Berri egunkarian, Nazio Batuen erakundearen arabera, 10,6 bilioi euro inbertitu beharko dira lurraren berotzea mugatzeko. Nazio Batuen erakundeak uste du temperatura globala 1,8 gradu baino gehiago igo ez dadin, 2050 arte iraun behar duela kalkulaturiko inbertsioak. Sektore pribatuak nabarmen diru gehiago jarri beharko luke. Argazkian berriz, osasun langile voluntario bat, herritar bat eramaten Pekinen eta izenburuan zirrikitu bat itxialdiari. Protesten ondoren Txinako gobernua COVID-ari aurre egiteko konfinamendu neurri zorrotz batzuk arintzen hasi da. Berri gehiagotan, euskarazko hedabideak babesteko eskatu du Eusko Legebiltzarrak, baita ere, Xebas Kristi Alda mugimenduko bozeramailearen hitzak, praktikaren bidez ohartu gara etxe bizitzaren gaia kezka nagusia zela langile klasearentzat. Bertze berri batean, euskaraldiak ez du eragin alderdi politikoek euskara gehiago erabiltzea Twitterren, eta azkenik Felipe Juaristik Harrizko gaitz hau poema bilduma argitaratu du. Eta Euskal Herria irratian, Ana Oioren hitzak. Guk gure lana eginen dugu, errolda berritu, domina kentzea Ramirezi legokioke. Nafarroko gobernuak frankismoaren kolaboratzaile izandakoen zerrenda eguneratzeko lanak abiatuko ditu urtarrilean. 2016koa da azken errolda eta Felix Uarte eta Miguel Javier Urmeneta ez daude zerrendan. Baita ere, Navarrasumak orain dio ez duela erabakita Gazteluko plazan barrak berriz jarriko dituen. Eta azkenik, Iñaki Segurola zenaren Ganorexia Ilondoko liburua aurkeztuko dute gaur Iruñean. Ikus ezagun asteburuko eguraldia. Gaur hortzirala, eguraldiak hotzetik jarraituko du. Temperatura ezer gutxi aldatuko da, Kantauri isurialdean maksimoak 10-12 gradura hurbilduko dira, baina gainerakoan nekez iritsiko dira 9 gradura. Goizean goiz lainoa sor daiteke barnealdean eta gaur ere hodeiak agertuko dira. Baina tarteka ostarte zabalak irekiko dira eta giroa argiagoa izanen da, egunaren erdiko orduetan batez ere. Hala ere, leku batzuetan jasotzea kostako zaio, kostaldetik hurbil bereziki, eta Bizkaian tantaren bat ere bota dezake. Laun batean eguraldiak ez egonkortzera eginen du eta neguko temperatura izanen dugu. Hodeiak nagusituko dira eta giroa goibelagoa izanen da. Goizean goizetik egingo du euria, ipar partean batez ere, baina prezipitazioa hegoalderantz ere zabalduko da eta atxaldean ekaitzak jo dezake. Temperaturak ez ditu 10 graduak gaindituko, 1000 metrora elurra egin dezake eta egunaren bigarren partean berago ere jaitz liteke elurkota. Eta igandean eguraldiak egonkortzera eginen du. Goizan goiz, oraindik giro nahasi xamarra izango dugu eta euri apur bat egin dezake. Baina orduek aurrera egin ahala atertzera eginen du. Elurkota igoz joango da, hodeitzak saretzea egingo du eta arratsaldean aroa lasaiagoa eta argiagoa izanen da.
Gainera, goizetik aurrera hegoaldeko haizea ibiliko da eta tenperatura maximoen igoera lagunduko du. Izan ditugu hemen bertze egun batzuetan euskararen aldeko ekimenak egiten zituzten pertsonak eta lako kontu eta solastu gara euskaraldia, adibidez azkenekoa, baina euskararen defentsan ere izaten gara, badakizue hau xake partida baten modukoa dela, batzutan urratsak ematen dira aurrera, bertzetan atzera eta hortzen ibili behar da partida jokatzen eta gaurkoan xake partida horretako bertze mugimendu baten harira solastuko gara, izan ere Burlatako udaletxean, nolabait ere euskara zailtzeko edo euskara gutxitzeko pauso bat eman dutela, salatu dute euskararen defentsarako sareak eta horretaz solastuko gara, zehazki elkarte honetako kide den Joseba Otanerekin, hementxe bertan duguna. Atxaldeon, Joseba. Atxaldeon zuri. Bueno, mil esker egoteagatik. Ganden azaroaren 24an, Burlatako udaletxearen parean bildu zineten, zer da salatzen zenuten, Joseba? Bueno, egun horretan onartu zen Euskararen ordenantzaren aldaketa hasiera batean, hori da hasierako onespena. Orain irekiko da, lehenengo boletinean agertuko da, irekiko da alegazioak egiteko epea, eta behin betiko onespena eman behar dute. Oraindik badago denbora presio egiteko, ez? Zer da, mugitu nahi dutena, aldatu nahi dutena ordenantza hauetan? Asmo hori nagusiena hori da plantilla organikoa aldatzeko bidea ematea, ez? Kontua da, Euskararen ordenantza izan dela, Euskararen ordenantza Burlatakoa izan dela nahiko eredugarria, zer jartzen zuen adibidez, Euskara ezinbesteko ez bada, orduan merito gisa izango dela, 5% eta jendaurreko lanpostuetan 10%. Ustekabean hori aldatu zuen aurreko legegintzaldian hori aldaketaren aldeko gobernuak kendu zuen eta jarri zuen bakarrik merito moduan. Hala ere, plantilla organikoan lanpostua daude eskema horrekin. Batzu dira Euskara derrigortasuna dutenak, 10%, hori jendaurreko lanpostuak, eta 5% besteak. Orduan, ere misturako da plantilla organiko hori onenetakoa, zalantzari gabe. Baina, orain gehiengoa dute PSOEk eta Navarra Sumak, eta hori, aldatu nahi dute, hori da aldaketa nagusi izango dena. Ordenantza aldatu gabe egin dezakete, zer ordenantza orain bakarrik agintzen du meritu gisa puntuatza. Baina, haiek, etxakia hartzen dute, Nafarroko administrazio auzitegiaren ebazpenak, ez? Eta meriturik gabeko lanpostua sortu nahi dituzte, eta ziurazki berrantolatu nahi dute plantilla organikoa erabat, eta ikusiko da gero. Beraz, ari dira nolabaitere azken urte hauetan, 2018 ingurutik gutxienaka, nolabaitere zokoratzen euskera, zailtzen, trabak jartzen. 2018ko ordenantza nolabait aldatu zen aurrekoa, ona zen, baina aldatu zen puntu garrantzitsu bat. Gainontzekoa nahiko ongi zegoen. Orain, orrastu handia emango diote, kenduko dute baita ere hori meritoa puntuatxarena, eta gero sartuko dira plantilla organikoarekin. Plantilla organikoa betetzen da, jartzen badu 5% puntuatzen da, hori landei aldietan. Aipatzen zenuen, aitzakia gisa erabili dutela, Nafarroko administrazio auzitegian egon diren aldaketak edo jurisprudentzia berria, konta iguzu, azaldu iguzu pixket egobez? Hori da, epaiek eta Nafarroko administrazio auzitegiak egiten duten legearen irakurketa okerra. Euskararen legean jartzen du, ere mistoan udalek eska dezaketela euskara, lanpostuetan, merito gisa puntua dezaketela, eta horrela izan da urte askotan, eta izan dira ordenantzak, portzentaje jarri dira, eta Nafarroko administrazio auzitegiak aplikatu ditu portzentaje horiek. Baina, Jose Barkosen gobernuarekin, atera zen Euskararen dekretoa, iritsi zen epai famatu hori, nik uste dut Euskararen legearekin ez datorrela bat, jarri zituzten mugak, justifikatu behar zela Euskararen puntuazioa,
proportzionala, ez daki zer, eta bueno, dekretua baliogabetu zuten, dekretu esen gauza handia, baina gero etorri dira ondoriak ordenantzekin. Eta orain ordenantzak baliogabetzen ari dira, eremu mistoan. Eta plantilla organikoak. Eta nolabait, eremu mistoa bihurtzen ari da eremu euskalduna. Ez erabat, baina haiek kontrolatu nahi dute dena epaileek. Gero iritsiko dira, bueno, hasieran ordenantzen portzentaiak zabatzen dituzte. Gero hasiko dira deialdeekin. Hasiko da errekurtso bat, eta epaileek erabakiko dute. Ba, justifikatuta dago, ala ez dago justifikatuta. Bueno, benetako erasoa da, eta Euskararen legearen aurka. Baina epaileek ez dute babesten legea. Interpretazio beraz pixka eskatua, zuk erraten zenuen moduan. Batzutan hala ere, Joseba, ez da erraixa ikustea, honek ze ondorio dituen, eguneko bortza, eguneko 10 zer da hori, zein da zure ustez honek izaten aldituen ondorioak, nolabait ere ez, burlatan bertan, aldatzea ordenantza honek, ez da egite, hemendik urte batzuetara zer ekartzen aldu, zer aldatzen du honek? Bueno, ez da hori aldaketa bakarra, zer adibidez, ordenantzak jartzen zuen, etorkinekin, euskararekin sentsibilizatzeko eta ikasten bultzatzeko kanpainak ingo zirela, edo D-ereduaren aldeko kanpainak, hori desagertu dira ordenantzatik. Bueno, hala ere, ordenantzak jarrita, tokiko gobernu horrek jarri zituen oztopak eta zentzuratu zituen. Baina kontua da, 5%, 10% oso gauza zehatza dela errekurritzeko. Eta zer ondorioak, plantilla organikoa aldatzen bada, langile erreldun gehiago sartuko dira, eta benetan, euskarazko zerbitzua ez da emango, Burlatako udaletxean. Eta gainera galduko da nolabait referente bat, zer Burlata zen onenetarikoa, euskarari dagokionez. Zuen ustez, hau egin duten aldaketa hau, erraten zuen interpretazio seskatua dela, interpretazio kontua da edo legearen kontra egin dute, zure ustez? Legea interpretatu dute, baina legearen aurka. Legeak ez du salbuespenik jartzen du, udale daukatela ahalmen hori, eta kitxo. Baina, epaileak joan dira haraino, kontua da, nor duen boterea dute haiek. Zer da legea, zer da konstituzioa, haiek erraten dutena dela, eta kitxo, ez? Eta orduan galduta gaude. Euskararen legea bera obedezakegu, baina gero haiek interpretatu behar badute, lege ona bihurtuko dute txarra. Zebertze eraso ikusten ari gara, aspalditik aipatzen ari zarete euskarafobiaren kontu hau, eta hemen behin baino gehiagotan egon zarete, sareko kideak, ez dakit, sentsazio duzu azken urte honetan edo azken urtetan ari direla erasoakan hemen, pixkanaka, badagoela euskarafobia bat, ezta, udaletxearen, udalen partetik. Bai, hori hauteskundeak galdu zituztenean 2015ean, ez? Orduan jarri zen boterean Usue Barkos, ez? Iruñeko udalean Asiron, Burlatako udalean Nobal, hori Podemos ingurukoa orduan. Eta nolabai pentsatu zuten hemen zerbait egin behar dugu. Galdu dugu boterea ez, gobernua. Boterea beste tokitan daude. Eta epaien bidez kontrolatzen dute. Euskararen garapena hortik aurrera kontrolatu dute epaien bidez, eta gainera atzera egin dute zer lehen, problemari gabe aplikatzen ziren ordenantzak. Hori gutxienez euskararen portzentaiak. Eta hortik aurrera sartu dute doktrina bat, legea aldatu gabe, ordenantzak aldatu gabe, sartu dute jurisprudentzia berria, eta dena pikutara joaten da. Erdaldunduko dira ja udalak asko, ez? Non ikusten ari zarete olako bertze erasoak, ez dakit bertze adibideren bat Burlatakoaz aparte? Bueno, leku askotan profilak kendu dira. Berriobeitin, Berriozarren, Antsoinen, Lizarran, plantilla organikoa deuseztatu dira, eremu mistoa erabat erasotuta dago. Eta gainera, erreakzio gutxi orain arte, horrezagatik sortu dugu sarea, baina oraindik indar handirik ez du lortu, baina hor dago. Hala ere, orduen Irulegiko eskuak min emango zien, ezta? Haien nolabait euskararen legitimazioa kendu nahi dute, ez? Baina, badakigu Erromako historialariek ja aipatzen zuten hemen, Baskona zutela, ez dago sorpresarik alde horretatik.
baina, bueno, gainera, froga idatzia, ez? Oraindik zalantzazkoa agian, euskara hori nahiko zaila da, baina, bueno, hor dago, ez? Zein kasutan ez zuten segurazki oso alai hartu epaile guzti hauek berri hori. Baina azken batean, hori aurreko kontua, hemen gaude orain eta kito horrena agintzen dugu guk, horrelako ikuspegia daukate. Joseba, zer egiten aldugu egoera honi nolabait ere buelta emateko? Gehiago antolatu. Gu sortu du zarea, egiarren da hori WhatsApp taldea jendea ditzeko, eta hori gizendu egin behar dugu, beste motako antolaketak egin daitezke, batzuk badira, baina ahulak, eta, bestela geldire geratzen bagara, epaile jango gaituzte. Jaten ari gatzizkizu, ez? Jaten ari dira gu, ez? Epaileen kontra jo behar da, beraz? Bai, argita garbi. Ikuspegi hori nolabait jendea pentsatzen du neutrala direla. Hori ikuspegi hori aldatu behar da era, eta konturatu haiek benetako etxaia direla. Nahi duten egiten dute. Zehazki? Politiko baino gehiago egintzen dute, Zehazki, Nafarroko administrazio auzitegian, ez? Uste dut badirela 3 epaile edo halako zerbait, eta haiek nolabait ere hartzen dituzte erabaki hauek, ezta? Nafarroko administrazio auzitegia ez da epailen organo bat. Organo administratiboa epailen funtsuekin udala kontrolatzeko gero joan daiteke auzitegietara, ez? Hori ebazpenekin ez bazaude ados. Eta hor badira euskaltzale batzuk, beste batzuk nahiko euskarofoboak, eta, batzutan indar harremana aldatzen da, Zer, beti ez dute egiten euskaren aurka. Adibidez, Zor Nagusiko euskararen ordenantza aplikatu zuten. Eta erran zuten, atezainen postuetan, 110 puntatu behar dela euskara. Horri kontra erranen sartzen da beste bazpenekin. Baina, gero noski dena kontrolatzeko daude epaileak, ez? Gero, baina, Nafarroko administrazio auzitegia une honetan, orain arte nahiko gaizki jokatu du euskararekin, baina hemendik aurrera auskalo, Beraz, presio egin beharko da zentzu horretan, ez da, Joseba? Une honetan, kontua da, lan gehiago egin duela Nafarroko administrazio auzitegiak, ez? Baina hala ere barne mugimendu batzuk uste dut izan direla, eta auskalo nola jokatuko duten hemendik aurrera, baina gero daude epaileak dena kontrolatzeko. Momentuz jo behar da, Nafarroko administrazio auzitegiak gaizki jokatzen badu, bere aurka. Epaileek gaizki jokatzen badute, haien aurka. Eta udalen kontua baldin bada, orduan ordezkari politikoen aurka. Baina une honetan, protagonismo handia hartzen ari dira epaileak. Zuri ez zaitugu ikusiko hor, Joseba, administrazio auzitegian epaile lanetan? Ez, ni jubilatzeko nago, ez niz mundu horretan sartuko. Utzi lasai. Askilan, Nafarroko Euskararen defentsako sareak erraten genuen moduan, kasu honetan burlatan egon den ordenantza aldaketa horren salaketan, eta bertze 11 gauzetan salatzen duten ez, euskarafobia nolabait ere sartzen ari delako udal askotan, eta kasu honetan Nafarroko administrazio auzitegian ere bai hortzen txertatzen ari den kontua. Joseba, ez dakit zerbait garrantzitsua utzi dugun erratetik? Badira beste aldaketa batzuk ordenantza, baina garrantzi gutxiagokoak agian. Garrantzitsuena dira batez ere errekurri daitezkenak. Eta bestea, badira beste batzuk, baina ja horik ez. Zoritxarrez izanen dugu segurazki zer erran aurrera gore, Joseba? Bai, gero agian gai honekin itzuliko gara, zer behin beteko onespena oraindik ez dago emana. Ikusiko dugu, ea zer lortzen den, herritarren presioa beharrezkoa izanen da kasu horretan, eta hemen txen duzue, bilatu sareetan eta erraten guen bezala euskarazko defentsaren sare honek egiten duen lana, eta laguntzeko batzuetan ere, piezak ez direla beti aurrera egiten, batzuetan ere atzera ez egitea saiestu behar delako. Joseba Otano, hemen txen utziko dugu gaurkoz, mila esker onditz. Eskerrik asko zuri. Iruñerriko udaleko albisteak.
Zizur nagusian, udalak Ardoiko poligono berriko markak aurkeztu ditu gaur goizean, VDR-rekin batera. Jon Gondan, geroa bai, Zizur nagusiko alkateak eta Fernando Bidaurre, VDR-ko poligonoaren garapenaren sustatzailea CEO-ak aurkeztu dituzte markak. BM Supermerkatua, Telepizza, Teddy, Popilles, Kraizipet eta Esparta Sport Center. Horrez gain, ehungintza eta osagarrien nazioarteko enpresa bat eta ospe handiko kafetegi, gozotegi, okindegi bat ere egonen dira. Iruñean, etxeko arreta zerbitzuak, laguntza elikagaiak eta laguntza zerbitzuak eskaintzen dizkie urtean 1.400 pertsona ingururi. Iruñeko udalak kanpaina bat abiarazi du zerbitzu hori ezagutarazteko. Udalak konfinantzatutako langile kualifikatuek eskainia. Horrez gain, Iruñean e-sportsen erronkei, beharrei, aukerei eta joerei buruzko hausnarketa jardunaldi bat eginen da Outer Ring bideo-jokoa aurkezteko. Kirol bideo-jokoen mundua 126 hasi zen konfinamenduan eta 600 milioi ikusletik gora izanen ditu 2024an. Baita ere haurreskolen erakunde autonomoak 75 plaza huts deituko ditu plantilla egonkortzeko ezoiko prozesuaren barruan. Horietatik 57 merezimendu lehiaketa bidez deituko dira eta 28 oposizio lehiaketa bidez. Eta Sarasate pasealekuko elurrezko txirrista ostiral honetan irekiko da jendearentzat Gabonetarako erakarpen familiar gisa. 5 euroko prezioa du, 3 jaitsiera egiteko eta deskontuak dituzte kolektibo eta profil sozial jakin batzuentzat. Ganden azaroaren 26an. 37 urte betetzen ziren Mikel Zabaltzaren erailketaz edo bahiketaz behintzat egun horretan gertatu zelako. Eta urtero bezala, omenaldia egin ziotenan Orbaitzetan, lagunek familian, Mikel Zabaltza gogoan elkartekoek baita ere. Eta merezi du historia hori eta kontu horiek berriz ere berreskuratzea, izan ere justizia ez da egin, erreparazioa ez da egin, eta oraindik ere irekita dauden zauriak dira, beraz horretaz solasteko, aukera izanen dugu zehazki elkarte honetako kidea den Eneko Bilegasekin, hemen duguna, atxaldeon Eneko. Atxaldeon. Mila esker gurean egotegatik. Pentsatzen dut Eneko 1000 aldiz galdetu dizutela, ondetzetan kontatu duzula, baina akaso gaztetxoenek ez dugu ezagutzen hain ongi historia, beraz, 1900 eta 85 horretako azaroaren 26an zer gertatu zen? Pentsa, ni ere jaio berrian nintzen, duela 37 urte, eta, zehazki azaroaren 26an, Guardia Zibilak abiarazi egin zuen sarekada, oso ezagunak ditugun ustezko sarekada horiek. Sarekada horien baitan, hainbat laguna atxilotzen dituzte, eta horien artean Mikel Zabaltza bera. Ez bera bakarrik, baita ere bere anaietako 2, Aitor eta Patxi, eta baita ere bere lehengusu bat, Manolo Bizkai. Hortan, ez hori bakarrik, Idoia Ayerbe, Jon Arretxe ere atxilotuak izaten dira berekin batera, eta Intxaurrondora eramaten dituzte, eta alde hortatikan, ez da ezagutzen berez ofizialki zer gertatu zen. Kontua da, handikan eta 22 egunetara, omenduaren 16an, okerez banago, agertzen da, bere gorpua Bidasoa ibaian. Ematen den gertakizun edo kontakizun ofiziala, estatuak abiarazten duen kontakizuna da, berarekin endarlatxa ingurura jaten direla zulo bat ikuskatzera, Mikel aprobetxatu egiten omen duela, ihes egiteko, eta eskuburdinak eukita, jaurti egiten da Bidasoa ibaira. Gogoratu dezagun, Mikel ez zekiela igeri egiten, oso ezakit katraminatutzat ematen den bertsioa da, eta gaur egun
jakin badakigu eta ikusi ahal izan ditugu, edo entzun izan ditugu ere beste audio batzuk, beste kontakizun bat berresten dutela. Hau da, Mikel torturapean Intxaurrondon erail egin zutela. Eta gero pentsatzen dugu, ez, nolabait ere gorpu hori desagerrarazi behar zutela, eta segurazki hortik ez, atera zela Bidasoako erreka horretan, hausen da bertze bertsioa, bertze kontakizuna. Bai, eta gainera nik uste hor nabarmentzekoa da herriak egindako presioa, ez? Nik uste gorpuaren agerpen hori ez da beraiek nahi zutena. Justu ekitaldi honetan, aurten, adibidez, Jose Miguel Etxeberriaren kasua dugu, Naparraren kasua, ez? Nola, 42 urte daramatza gorpua agertu gabe, eta bueno, nik uste Mikelena hain izan zen bultzatua herriarengatik non behartuak sentitu ziren gorpu hori agerrarazteko. Gainera, nolatan ez eta zetokitan, justo Gurutze Gorriak jada eta suhiltzaileek jada ikuskatuta zeuten toki batean agertu zen gorpua, oso historia beltza, ez, inoretzuen sinisten, ez, bertsio hori, eta gainera, justo garaiko ministroak eta garaiko kargudunek aipatu bezala agertuko da, ez, esaten zutela, eta justo bi egunetara agertu zen gorpua. Ez da kasualitatea Mikelekin gertatutakoa, eta nik uste, estoldetatik ere eragindako indarkeria horren adibide gordin bat dela, ez. Ez dakit badagoen nolabaiteko frogarik edo nonbaitetik heltzeko bigarren bertsio hau defendatu ahal izateko? Frogak egia esan badira, eta de hecho aurten otsailean Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak aintzat hartu zuen beste bertsioa. Hau da, onartu egin zuen Mikel Zabalzak Intxaurrondon torturapean erail zela, eraila izan zela. Zertan berresten da? Norbait itota balin bada, ibaiei baten uretan, zantzu guztien arabera, gure biriketan barnebiltzen dugu ur kantitate pilo bat. Mikelenean, ibaien ur kantitatea oso eskasa zen. Orduan, zantzu guztien arabera, xiringa batekin edo sartu zieten ur hori. Beste ur mota bat agertzen zen bertan, eta gainera, baditez ere, berarekin atxilotutakoek emandako testigantzak eramaten gaituzte beste bertsio horretara. Entzun izan zuten Mikel, Intxaurrondon. Entzun izan zuten ere, nola Guardia Zibil batek, uste okerrez banago Manolo Bizkaik, bere lehengusuak, entzun izan zuen, se nos ha ido. Orduan, se nos ha ido horrek aditzera ematen duena da Mikel Intxaurrondotik hilik atera zela. Haundizetan solasten gara, ez, izen hauetan, baina ez dugu ikusten atzean dauden pertsonak eta galdetu nahi nizun horretaz zeneko. Mikel Zabalza bera pixket nor zen ezakit zerbait kontatzen aldi guzun beretaz? Nik dakidana edo bintzat bere senideekin eta ilobekin, bere anai arrebekin kontatu izan dudana, oso gertukoa zen gizona zen, Mikel, oso aktiboa, beti gustoko zuen, horbaizetatik ibiltzea, ardiekin, bere gurasoak laguntzen. Altzan lan egiten zuen autobus gidari bat zen, besterik gabe. Ez zuen bere krimen bakarra, euskaltzale edo bazen ere, eta alde hortatik nik uste ohiko gizon humil bat, Orbaizeta herriko gizon humil bat, eta oso maitatua ere. Eta hortik akaso ere egon zen erantzuna, ez? Aipatzen zenueneko gara egun horietan Euskal Herrian egon zela mugimendu andana bat, erantzuna potenteak kaleetan. Bai, erantzun potentea izan zen kaleetan, bai Donostian, bai Iruñan, eta baita ere Orbaizetan, nola jendea kezkatuta zegon, ze gertatu zen, Mikelekin, non zegon Mikel. Aldarria, bazter guztiak astindu egin zituen, eta nik uste horrek ere aditzera ematen du zenolako pertsona zen, ze maitatua zen, ze jende asko atera zen kalera, bere lankideek ere nola greba egunak egin zituzten, greba gainera nahiko potenteak izan ziela, bera agertzedin, eta nik uste hori ere erakusten duela zen motatako pertsona zen, bera. Ez dakit
nola ikuste dituzun gaur egun tokatu zaizu hor, adioz omenaldian bertan bere, hurbilekoenak ikustea, familiarrak eta pentsatzen dut egun horietan ikaragarrizko sufrimentu izan zutela, ondokoetan ere bai, ez dakit nola bizitzen dute haiek egun guztia? Egun berezia da, beti, eta de hecho, beti iristen denean eguna edo, behintzat egun hauek ez azaroa, amaiera, abendu hasiera, beti berezia izaten da beraien etxean, ez? Beti nabarmentzen zaie, ezakit urduritasun puntu bat, edo bergogoratzen dituztela, ez, egun horiek. Eta hori ere bada, torturaren beste ertz bat, eta aurten ere nabarmendu nahi izan duguna, eta nabarmenduko duguna, de hecho, otsailaren 10ean egin ginen dugun lan saio batekin. Non dago Mikel dokumentala ipiniko dugu, eta bertan gizarteari, garaiko gizarteari emanen diogu hitza. Tortura ez da bakarrik Mikelengan eragin zuena, baizik eta bere inguruan. Eta nabarmentzen da oraindikan, min hori mantendu egiten dela, zauri bat badagola itxi ez dena, baina esan beharrago ere, ikustea gero, omenaldian bertan zonaldeko jende pilo bat nola babesten dituzten, horrek ere nik uste sentiarazten direla, bakea ematen direla, ez, pixe hein handi batean, momentu zail horietan. Izan ere, pentsatzen dut, eneko, bai zuek, bai familikoek, urtetan egon izin zaretela eta segitzen duzuela lanean guzti hau argitzeko, ez da? Halaxe da bai, eta horren adibide da, non dago Mikel dokumentala adibidez zen, hori bere garaian abiatu egin zen crowdfunding baten bidez, ahotsarako jendearekin, azken aldianetan ere Amaia Merinorekin egindako lan guztia, utzi nahi bai genuen, ez, etorkizunean, zuk hasieran esan duzun bezala, ez, gazteok igual ez duzutela jakinen nor zen Mikel, hor aipatzen da nor zen Mikel, aipatzen da zer gertatu zen, eta hori ere, lan hori gure gain hartu dugu eta baita ere senidei zama hori gainetik kendu, ez, suposatzen dugu, holako kasu bat edukita, zelatza izan behar duen, ez, urtero, egia, justizia eta erreparazio hori gabe oraindikan jarraitzea, ez. Hala jarraitzen du eta aurrekoan izan genituen deklarazio aski ezagun batzuk, ez? Oihartzun handia izan zutena, Barrio Nuevorenak, eta omenaldi honetan ere azpimarratu zen dituzten horiek. Ez dakit nola hartu zen duten elkartetik? Estatuaren eta bere indarkeriaren impunitatearen adierazle nabarmentzat. Ez da bakarra, gogoratu ditzagun ere Felipe Gonzálezek bere garaian egin zituena, gogoratu ezagun ere, non dago Mikelen baitan, atera ziren audioak. Osea, ezagunak ziren audio horiek, baina berreskuratu egin genitun, eta filtrazio bat egon zen publiko egunkarian, eta hori ez, horrek ze sortarazten duen, mina areagotzen dela. Ikusten delakoz, inolako lotxari gabe, indarkeriaz solasten dabiltzala. Ni beti esan dut ez, imaginatu dezagun kontrakoa, ez, imaginatu dezagun beste indarkeriak eragin dituzten pertsonak hola modu publikoan hitz egiten ikustea, zer sortaratuko luke, ziur gaude, behintzat ikerketa judizial bat abiatuko zela, ez, eta kasu honetan ez da imintziorik ere, ez da egon. Eta horregatik ere gonbidatu genuen Eneko Etxeberria, Jose Miguel Etxeberria Naparraren anaia, hoixe bera jasan zuelako, eta ikusi izan zuelako nola Barrio Nuevok esaten zuen, goraipatzen zuen, de hecho, Galen jarduna. Hain zuzen ere, duela gutxi abiatu da hemen Nafarroan tortura ikertzeko sare hori, eta duela gutxi ere ezagunak izan ziren haien deklarazio batzuk, ikerketak egiten ari dira, eta haiek erraten dute Eneko hemen, Euskal Herrian eta Nafarroan, tortura sistematikoa izan dela. Bai, tortura erreminta sistematiko bat izan da, impunitate osoz jardun duena, eta hainbat polizik edo agentek eragindako indarkeria bat da. Eta horren adibide dira, gure omenaldiaren baitan edo ekimenen baitan igaro diren hainbat pertsona, ikusi izan ditugu gazteak, ezein gazteak, torturatuen sareko jendea, eta horrek ematen du, hamarkada desberdinetan tortura erabili izan dela,
batez ere eraginte politiko baten pean edo eragin nahian, ez? Eta hori argia da, ez dago etenik, ez? Batzuk esatu dute, diktadurarekin amaitu zela torturena eta ikusten da, ez? 1978tik aparte, Mikel Zabalzaren kasua, 85ean, demokrazian ginen, ustez demokrazian ginen, eta indikan ere, ikusten da, tortura horiek iraun dutela, behintzat, Nafarroako torturatuen sareak eman duen arabera, 2011 urtera arte, zela gutxi. Nik ez egin nola dagoen kontua honen errekonozimenduaren inguruan, Espainiako estatuak onartzen du egon dela tortura? Ez, momentu honetan ez du errekonozitzen, eta, bueno, lan desente geratzen zaio egiteke, baina, ordea, bai Euskal Autonomia Erkidegotik errekonozimendu hori behintzat egon da. Batez ere Mikelen kasuan, diot, aurreko otsailean ekitaldi bat burutu zuten, horre etorri zen Beatriz Artolazabal kontseilaria, eta onartu egin zuten Mikelekin benetan gertatutakoa. Horrek, batez ere senideen zama hori harinarazten dire, ez? Eta pausuak egon badira, gertuko administrazioetatik bada ere, baina behintzat guk ez dugu aurre ikusten estatutik etorriko denik onarpen bat, zantzu guztien arabera, onartu beharko luketelako beraien errelatoa ez dela behar bezala, ez, o beraiek esaten zutena bezala, ez, eta alde horretatik egingo balute ongietorriak izan ziren, hori bai. Ez dakit neko zu honetan ibiltzen zara, ez, handizetan, ez dakit tokatzen zaizuna, ez, Espainia aldeko jenderekin ere solastea, baduzu sentsazioa, han oraindik jende handitzak ez duela sinisten tortura egon dela Euskal Herrian? Bada baton bat, azken aldi honetan, batez ere gertatu izan da, ez, Kataluniarekin, adibidez, ez zuten sinisten nola joka ez dezaken, ez, Espainiar estatuak, eta jaten zarenean, hori igual, Pitu eta Maia Merinorekin hitz egin da, ez, nola, eta Idoia ere egona da Katalunian, nola, txundituta geratzen diren, nola funtzionatu duen Espainiar estatuak historikoki. Eta uste dut, jendeak begiak irekitzen nahi ditula, horren adibide ere bada, non dago Mikel dokumentalaren estreinaldian, ez? Nola Irene Montero, Pablo Iglesias ere egon ziren, eta bertan eman zituzten adierazpenak nahiko argigarriak dira, ez? Nola benetan ikusi zuten beharra zauri hori ixteko, ez? Eta pixat lanketa hori egiteko. Alde horretatik nik uste pausuak egiten nahiela, jendea irekitzen nahi dituela bere begiak, eta, ikusiko dugu etorkizunean bai. Hoi ere erraten dute, ez, pixkanaka orain ikusten ari dela, nola edabideetan, ez, gertatzen den ere ikaragarrizko manipulazioa gauza guzti hauekin, eta sensazioa dut, ez, nola baitere orain Espainiar estatuan, ikusten ari direla, nola badiren, ez, indar korrelazioak, eta nola badiren botereak, sesgatzen dutenak hor, azaletan eta telebistan ikusten ditugun, nola baitere diskursoak, eta sensazioa dut, ez, handizetan, Hego Euskal Herrian behintzat, hori nahiko aspalditik ikasia genuela, ez? Aspalditik ikusitako kontua dela hori hemen. Bai, hala da, ez? Hori da, guretzako ez da berria, ez? Egoera hori, eta, holako egoerak ere, nik uste, on egin diela, tortura bezalako, min bati edo indarkeria bati, ez? Nola, tirabira horiek aprobetxatu ditzazkegu, bide lagunak ere topatzeko, zagaitik ez. Memoria demokratikoaren legea, onartu zen duela ez haunditz, horre egon zen Bildu, Bertzalderdiak, argi eta ilunak ikusi dituzte elkarte ezberdinek, nola baloratzen duzu aurrera pauso bat izan da? Zintzoki aurrera pauso bat bada, ziurrenik igual nahiko genukeena, suposatzen dugulako, gero ere ez direla sartu pixkat sakonera, ez? Nik uste geratu dela azaleko zerbaitetan, nahiz eta aurrera pausu bat baden, eta onartzen dugun aurrera pausua dela, jakin bakigu, Memoria Demokratiko lege honek berez
atzera bota zen, bere garaian aurkeztu zen lege bat, konstituzionala eraman zen, konstituzionalak hainbat artikulu desegin zituen, eta pixkat, deskafeinatu egin zuela, ez? Hori jakin badakigu, baina dudik gabe aurrera pausu bat bada, eta hortan lanean ere jarduteko gure konpromiso osoa dugu. Hemen gertatuen gabezia handienetako bat, ez? Pentsatzen dut, zuei bereziki ere egiten dizuena da sekretuak, ez? Nolabait ere estatu sekretu horiek ez direla argitzen, garai bat arte ez dut zehazki buruan, ez dakit 84 arte den edo, halako zerbait, baina Mikel Zabaltzari kasu honetan ez dio eragiten. Bai, gainera gure kasuarekin, Mikel Zabaltzaren kasuarekin, espreski alderdi ezberdinek eskatu dute sekretu ofizialen o sekretu horiek argitara ekartzea. Ez, demokratikotzat bere burua daukan estatu batek nolatan eduki behar du haindikan duela 37 urteko sekretu bat. Ez du, eragingo du. Karo, gu uste dugu baietz eragingo du beraien bertsio ofizial hori bertan bera geratuko dela. Baina hori ja badaki, gizarteak badaki, eta nik uste hon egingo diola gobernu berari onartzea behingoagatik eta ez ibiltzea ez katramilatuta garai bateko egoera hortan edo historia horretan. Eta gure eskakizuna da, jakin dezagun, ez, argi osoa, argi eman nahi diogu kasu honi, jada Euskal Autonomia Erkidegoak onartu duen hori, eta, guazen hortara, ez, guazen bide batez egia ezagutzera, egia ezagutaraztera, eta bide batez nola ez, justizia eta reparazioa eskatzera. Desio bat, Mikel, mendik 2 edo 3 urtetarako, zein izango zen zuen, ametsa? Gure ametsa, nik uste, sekretu horiek argitara ematea, nahiz eta zail ikusten dut, nahiko gobernua nahiko enrokatua nago Mikelen kasuan batez ere ez dakigu zegaitikan. Susmatzen duzu, Susmatzen dut izan daitekelako, hortxe abantzadia bat, non erakusten duen torturaren erabilera sistematikoa eta berresten du ere beste haunitzen testigantzak berretsi eginen direla. Eta horrek, zalaparta sortuko du, baina nik uste hon eginen dio. Alde hortatik hori, eta behintzat ni nahiko nuke eta gure taldeak nahiko luke onartu dezatela behingoz, jada jakina dena. Ez da ezer berri izanen, baina behintzat onartu dezatela Mikel Zabaltza Intxaurrondon erail egin zutela. Ze askotan ere kostatu egiten da hitza jartzea, erail egin zuten, ez zen hil, batzuk esaten duten bezala, ez, erail egin zuten. Ze, erailketa batendako, ez, pertsona bat egon behar da, beste pertsona hil egiteko, eta hala gertatu zen, beste pertsona batek Mikel erail egin zuela. Mikel Zabaltza gogoan elkarteak omenaldia egin zuen, 37 urte erraten duen bezala hemen enekok erail zutela, Mikel Zabaltza, eta pentsatzen dut, helduen urtean ere omenaldia eginen dela, urtero bezala, hemen aipatzen zuten desioa argitara ateratzea, egia, eta bide horretatik justizia eta erreparazioa. Eneko, mil esker handitz, tartea hau hartzeagatik. Mil esker zuei, tartea eskaintzagatik. Hauxen dena gaurkoz magazinean, alduguna egin dugu, orain asteburuan deskantsatu eta asteleanean indarrez beteta etorriko gara. Nik uste akordio ona dela, Hego Euskal Herriko herrialde guztientzako, inbertsio desente adostu dira, Nafarrotik hasita, nik uste importantea dela, lehenik eta behin, atletismoaren inguruan, azpiegituretarako Larrabiden bertan edo bestelako azpiegituretarako 4 milioi euro lortu izana, aspaldiko eskakizuna da, kirol hori praktikatzen duten aldetik eta federazioaren aldetik, eta beste inbertsio potolo batzuk ere badira, ezta? Irulegiko
induzketekin jarraitzeko, diru sorta bat horrek induzketa horiek askartzeko aukera emango duena, eta bestelare, bai nupen ikerketarako eta berrikuntza teknologikorako ere, milioi bat euroko inbertsioa. Eta horretaz gain, esango nuke oro har, ezkutu soziala ditu den hori indartzeko edo behintzat urtebete gehiagoz luzatzeko, eta hori oro har eta estatu guztirako izanen litzateke, pentsio baxuenak, ez kontributiboak direnak, 15% hori haunditu zen iaz eta printzipioz orain amaitzekoa zen, hori urtebete gehiagoz atzeratuko da, luzatuko da, eta uste dut hori zaurgarriak diren personentzat, bereziki emakumeak dira, halako pentsioak dituztenak, hori positiboa izango da, gauza bera alokairuaren prezioak igoera hori 2% mugatzea, horrek ahalbidetuko du, hainbat eta hainbat familiek, hipoteken kontuarekin gertatzen ari den bezala, alokairuari dagokionez, askoz ere aukera handiagoak izateko, alokairu justoak izateko, behintzat espekulazioaren bideari atea ixteko. Eta beraz, iruditzen zait akordio ona dela ikuspegi sozialetik eta baita Hego Euskal Herrirako eta bereziki Nafarroarako adostutako inbertsioak gauzatzeko aukera emango duelako. Nik uste trafiko eskumena Nafarroak modu esklusiboan gauzatzeko aukera izatea aspalditik datorren eskakizuna dela, hori gobernu guztiek egin dute, eta Euskal Herria Bilduk horretan jarri nahi izan du indarra. Egia da azken urteotan, printzipioz adostasuna egon dela Nafarroko gobernuaren eta Espainiako gobernuaren artean, baina oraindik ez dela gauzatu, eta ez dakigu oso ongi eta ez dugu lertzen zergatik ari den atzeratzen afera hau, segurazki, afera ekonomikoaz harago arazo politikoren bat ere badagoelako, baina dozen kasutan, aurrekontuen adostasun honen baitan bultza egin nahi izan dugu eta gobernua premiatu eta gobernua bultzatu epemuga bat jartzezan. Eta epemuga hori, martxoaren 31an finkatu da, uste dut positiboa izango dela, azken batean momentu honetan Nafarroan daukagun polizia ratioa Europari begiratzen baldin badan diogu, 7 aldiz handiagoa da Nafarroan, eta badagaraia, badaukagu foruzaingoa, Nafarroko polizia propioa dena, eta horrek esklusibidadean aritu beharko luke geure errepidetan eta baita bestela ere. Hori ere positibotzat jotzen dugu. Egia da Nafarroan energiaren arloko enpresa handirik ez daukagula, eta bankuen aldetik esango nuke kutxa bakarra dagoela, baina dozen kasutan zergak zuzenean jasotzeko aukerarik ez baldin badugu, Nafarroak estatuari egiten dion ekarpen horretatik konpondu beharko litzateke. Orduan, ajusteren bat egin beharko da, Espainiako gobernuak egiten duen dirubilketa horretan, Nafarroak egiten duen ekarpen, 1,6ko ekarpen horretan, deskontatu beharko litzaioke, Nafarroak egiten duen ekarpen horri. Beraz, uste dut, Nafarroko ogasunerako albiste ona dela. Aste honetan, Nafarroko gobernuak senatuarekin batera, Nafarroko foru hobetzearen 40. urteurrena ospatu du Espainiako senatuan. Euskal Herria Bilduk ez du bertan parte hartu, uko egin genion gonbidapenari, desproposito hutsa iruditzen zaigulako, Nafarroko gobernuaren aldetik hain importante omen den urteurren horretan eta bereziki Nafarroako foru erregimenaz hainbeste hitz egiten duten hoien aldetik, non eta Madrilen antolatzeagatik halako ekitaldi bat. Guk ez daukagu ezer ospatzeko, 40 urte hauetan eta azken aldian eta azken urteetan, bai pandemiarekin, bai Ukrainiako gerrak sortutako egoera sozial eta ekonomikoarekin oso garbi gelditu da. Ez daukagula eskumen nahikorik, ez daukagula tresna nahikorik Nafarroan hartu beharko genituzken erabaki guztiak hartu ahal izateko. Eta beraz, agortutako marko bat da, foru hobetzearena.
batzuek halako ekitaldiak antolatzen dituzte, azken batean, marko hori betikotzeko, baina geuk kontrara aldarrikatzen duguna da, Nafarroak mugari gabe izan beharko lukeela, eraiki beharko lukeela bere etorkizuna, eta horretan Nafar jendarteak izan beharko lukeela hitza. Azken aldian, proposamenik egin da parlamentuan ponentzia bat irekitzeko, autogobernuaren inguruan, baina ekitaldi hau antolatu duten horiek uko egin diote eztabaida irekitzeari berari. Eta nik ez dakit zeren beldur diren, eztabaidari atea ireki behar zaio, gainera politikoa eta soziala izan beharko luke, eta benetan mahai gainean jarri beharko genituzke alderdi politiko bakoitzak, eremu sozialean ere, zer nolako tresnak uste dugun beharrezkoak genituzkeela, burujabeak izan ahal izateko, eta gure jendartean eragina daukaten arlo guztietan erabakiak hartu ahal izateko. Beraz, aldebikotasun hori edo autogobernua batzuek ulertzen duten moduan, horrek esan nahi du, Madrilen mende egon behar dugula, etengabe, eta uste dut adierazgarria dela halako urtegurren bat Madrilen bertan ospatzean, Nafarroan egin beharrean, azkenean, badakigulako noren mende gauden. Eta uste dut, Nafar gobernuak benetan akats politiko handia egin duela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.